Apa, Iker? Ongi etorri. Mila esker. Beno, Iker, zuen hiru ikaslek diskoa grabatu berri dute, Bagoaz izeneko diskoa. Bai. Gustora, ezta? Oso gustora. Bueno, historia aurreko kurtsotik handator, eta beste ikasle batzukin izan zen grabaketa, eta, bueno, barruan ere bazegon Iñaki, Mujika, eta, bueno, pandemia dela eta ez zegoen inun jotzerikan, eta erabaki nun, disko bat grabatzearen esperientzia eukitzea. Torretarako, kontserbatorioan, Francisco Escuderon, grabatu genuen, gure medioekin, ordenagailua, mikroak, eta gero masterizatzera eraman genuen Spiff Estudiotara, Mikel Sayarrekin. Eta, bueno, hau da, diskoa, hemen ekarri dut. Bai, eskutan ere badugu. Bai. Eta, bueno, hori, gure esperientzia oso ona izan da. Aurreko urtean, edukin dituen ikasleekin, moldaketak egin zituzten, Jones Naolak egin zituen moldaketa asko, Iñaki Mujikak ere bai, eta Manes Olazagirrek ere bai, eta aurten, beraiek ez daudenez, goi mailan daude, batez ezik, eta aurten espero dut sartzea Iñaki, eta, bueno, grabaketa hori egin genuen. Eta zein izan da helburu nagusia, grabazio honekin zer ikastea, zer lantzea? Batipat izan du da, nola grabatzen da, estudio baten, esperientzia hori eukitzea, ze mikrofonia erabili berdan, nun jarri, era xume batean egin dugu, normalean egin behar da teknikari batekin, baina gu gure eran egin dugu, eta, hauxe izan da, lortu dugun emaitza. Eta gero ere, pedagogiatikan jarraituaz, Asier Iraztu Tolosarrak egintzun diseinu guztia, eskerrak Asierrei, mila esker Asier, berak egin zuen diseinuagatikan, eta bera dago Salesiar, Urnietako Salesianotan ikasten, eta diseinu grafikoa ikasten du, eta, hau egin zuen bere klaseko ariketa bezala. Eta, ni oso gustora nago. Eta Iker, diskoak argia ikusiko du, eskuetan daukazu orain? Baina argitaratua izango da? Argitaratua izango da, baina ez da salgai izango. Alegia, helburu pedagogiko bat izanez, ez dugu pentsatu salgai jartzea. Konservatorioko lan bat da, eta plazaratu nahi nun, guk zer lan egiten dugun, bai irakasleok eta bai ikasleek zer lan egiten dugun, azaleratu nahi nun, eta jendeak ikus dezan. Ez da ohikoa izaten, marimba bat, vibrafono bat, lira bat ikustea, gaur ikusiko dituzue, eta entzungo dituzue, noski. Eta nola jotzen diren, 2 makil, 4 makil, makilaren gogortasuna, nola soinu atera, eskua, zen mugimendu, hori danak ikasten ditugu prozesu guztian. Prozesuak grabazioarena nola izan da? Urtarrilean amaitu duzue, oso okeraz baldin bagaude? Hasi noiz hasi zineten? Aurreko kurtsoko, urtarrilean hasi ginen. Urte bete pasa duzue grabatzen? Gertatzen dana da ikasleek ere, 17-18 urte dituztenean, batxilergoa, goi mailarako froga gogorrak izaten dituzte. Kontutan eukizazu, froga horiek egiteko, jun behar dute Bartzelonara, Zaragozara, Donostira, Musikenera, eta horrek esan nahi du kompetentzia handia daukatela, eta denbora asko behar dutela horretarako. Eta karo, nik eskatu nien disko bat grabatzeko, eta denbora hori lortzeko eta hartzeko, zaila izaten da, ez? Eta tarteka grabatu dugu. Ez disko bat izaten dan bezala, hartu eta astebetean edo 2 astetan grabatu. Eta ordua, holaxe. Aurten bukatu dugu, baindala bete bat eskaz. 7 kantu daude diskoan jasota, nolako kantuak dira? Lehenengoan nik pentsatu nunen diskoa grabatzea, pentsatu nituen 5 kanta, estatu batuar herriko folkloretikan ateratzen diran melodiak. Eta melodia horiek moldaketak eskatu nizkion Jones Naolari. Eta gero, bakoitzai 3 partairen euskan, bai Manes, Iñaki eta Jonei eskatu nizkien, bakoitzak bere gustoko duen kanta hartzea eta moldatzea. Jonek egin zuen Jones Naolak Molinatxo, Tolosako Habanera famatuaren moldaketa, gero Iñaki egin zuen Zutagarren abesti baten moldaketa, eta Manesek egin zuen Agurra, guk ezagutzen dugun agurraren moldaketa. Baina beti ere perkusioko instrumentuak erabiliz. Hori beraiei ez nien limitatu, nahi bazuten bajua sartu, bajua sartu. De hecho, Jonek sartu zituen pianoak, trompetak eta holako instrumentu gehixio sartu ziren. Eta Iñakik, zer esanek, gitarrak, bajuak, bateriak, denak sartzen ditu. Artista batzu dira. Artista batzu dira. Ohartzen gara Zutagarra aipatu duzu edo Agurra aipatu duzu, oso anitza dela, ez da hor, denetik dago, baina beti ere
perkusiora ekarrita, nola bai? Bai, timbrika hortik handi joa, oso organikoa da, bajo elektrikoa sartu, bajo elektriko ez ezikan, beste guzti oso soinu organikoa da, egurra, metala eta plastikoa ere erabiltzen dugu, partxen inguruan. Eta, bueno, bai, soinua hori da, oso naturala eta gozoa. Eta nik usten dut Euskal Herrian exotikoa, ez da asko ezagutzen, baina konservatorioetan egiten dugun lana, hauxe da, marinba landu, xilofonoak landu, eta gero orkestan munduan ere, han atzean gauden perkusio joleen lan hori lantzen dugu. Iker, gaur hemen bi kantu joko dituzue, zuzenean, guretzat, benetan harrituta geratu gara entxeguetan, perkusio horiek dantzan eta mugimenduen ikusi ditugunean, zer du perkusioak hain berezia izateko, hain erakargarria izateko? Perkusio erritmoa da, eta erritmoa guk bizitzan erritmo asko izaten ditugu, goizean jekitzen gara mantxo, eguerdi partean pixkat azkartxo, arratsaldean azkartxo, eta gauean ja mantxo, orduan aldaketa asko daude, eta erritmo fijo bat jartzeak jendea asko erakartzen du. Adibide gisa, bombo bat jotzen hasten balin bazara kalean, hiruzpalau behintzat inguratuko zaizkitzu, eta martxa bat balin bada, erakartzen du. Nik noizbaite pentsatu izan dut bihotzaren mekanika, bihotzaren mugimenduak, gure latido edo pulsazioak badaukala zerikusia. Eta, erakartasun hori dauka. Aintzinetikan gizonak beti erabili izan du perkusioa erakartzeko. Eta, bai, eizera joateko, egiten zizuten beraien festak, diot erdiaroan ez, aintzindaroan, ez? Eta, sortikan nik usten dut daukala perkusioaren errakartasun hori. Nik egin izan dudu noizbaite hartu eta bomboa eta kaja eta danbor batzukin, kalean hasi eta umeak bintzat inguratzen dira eta dantzan hasten dira. Eta horrek badauka bere erakartasuna. Zu goi mailako perkusioko irakaslea zara, zer da ikaslei transmititu nahi diezuna? Ikaslei? Bai. Ikaslei transmititzen saiatzen naizena da disiplinak eta egunerokotasun baten lanak daukan premioa oso handia dela. Eta gero bizitzan zehar edozein gauza, bai deporte, bai edozein gauza egitera zoazela, erakusle handia da instrumentu bat ikasteak. Eta orduan nik ere, edo ni ere saiatzen naiz beraien ondoan ikasten egunero eta area jun eta ikus nazatela eta hori da nire helburua behintzat.